alternantzia deritzo, hiztun batek hizkuntza bat baino gehiago txandakatzeari. Hau da, hizkuntza bat baino gehiago erabiltzeari. Mota ezberdinetakoa izan daiteke, batzuetan, eta denoi ezagun egiten zaigun bezala, ba, euskainola erabiltzen dugunean adibidez, ba, euskaraz ari garela, gaztelaniazko hitz batzuk, tartekatzen ditugu esaldi barruan, aukera egon daiteke esaldiaren eren horretatik kanpo ere, ba, elkarrizketaren zati bat euskaraz egiteko eta beste bat gaztelaniaz, euskara eta gaztelania erabiltzen ari naiz, ba, EAEko testu inguruan bi horiek direlako nagusi, baina beste edozein ere izan liteke eta iparraldean seguruenik frantsesarekin gertatuko da hori. Oso fenomeno ohikoa da gizarte elebidun eta eleanitzetan eta mota ezberdinetako fenomenoak aurki ditzakegu hoien barruan. Nire kasuan eta aurrerago ere azalduko dudan bezala Eusko Legebiltzarrean aztertu dut hizkuntzen alternantzia hori eta beraz dira pasarteka euskaraz eta pasarteka gaztelaniaz dauden interbentzioak. Horrekin esan nahi dudana da ez direla, ba, askotan euskainol gisa edo ezagutzen ditugun mota horietakoak. Eta horri buruzkoak ere egongo dira ikergazten. Oker ez banago Mikel Pérez lankideak ere horri buruz hitz egingo du eta gia esan oso ikerketa eremu oparoa da. Baina gure ikerketa pixka bat ezberdina da. Esan bezala, Eusko Legebiltzarrean izan dugu guk hizkuntza alternantzia aztergai eta horrek berekin dakar diskurtso mota, hau da, testu generoa bera oso ezberdina dela. Orain arte, batez ere, elkarrezketa espontaneoetan aztertu izan da hizkuntza alternantzia eta ia beti testu inguru informaletan. Orduan, hor askotan aztertu dira, ba, adibidez, gazteen arteko elkarrezketak ikusteko euskaraz ari direnean, gaztelania edo beste hizkuntza batzuk erabiltzen dituzten tartean eta zertarako. Kasu honetan, guk oso diskurtso mota planifikatua daukagu aztergai, Eusko Legebiltzarreko diskurtsoen inguruan egin dugulako ikerketa. Aukera sortu da hain zuzen nire tesi proiektuaren arira, izan ere nik Eusko Legebiltzarrean lan egiten duten interpreten lana aztertzen dut, eta horrek aukera eman dit, laginak biltzerakoan logikoki interpretek lan egiten dute hizlariek ekoitzitako diskurtsoekin. Orduan interpreten lana ezin da ulertu eta ezin da aztertu, jatorrizko diskurtsoiek aztertu gabe. Eta horregatik tesitik pixka bat aldenduta, baina beti ere elkarri oso lotuta, aukera izan dugu diskurtso jatorrizko diskurtsoiek eta itzulpena kontuan hartu gabe hoiek aztertzeko. Emaitzek erakutsi dute hizkuntzen alternantzia oso maiz egiten dela Eusko Legebiltzarrean. Ikusi dugu hizlari askok egiten dutela, baina hala ere identifikatu dugu joera batzuk daudela eta hizlari batzuek beste batzuek baino gehiago egiten dutela. Hortik ondorioztatu dugu eta oraindik ez dago konfirmatuta, baina gehiago sakondu beharko dugu horretan, norberaren ezaugarriei lotutako zerbait ere izan daitekeela. Hau da, joera orokorraz gain norberak daukan faktore pertsonal horrek ere eragina izan dezakela horretan. Horretaz gain, ikusi dugu hizkuntzen alternantzia hori noiz eta nola egiten den, eta ikusi dugu batez ere diskurtsoak euskaraz hasteko eta bukatzeko joera dagoela, hori nabarmendu da, eta askotan hizkuntza aldatu egiten dela hain zuzen, adibidez, euskaraz amaitzeko. Horrez gain, kokalekuari dagokionez, ikusi dugu hizkuntzen alternantzia gehiena diskurtsoen erdialdean egiten dela. Hau da, hizlariak normalean euskaraz egiten du lehenengo agurra, gero euskaraz jarraitzen du apur batean, gero berriro aldatzen du gaztelaniara, gero berriro euskarara, agian berriro gaztelaniara, eta gero euskaraz amaitu. Esan bezala, aldaketa horien maiztasuna aldatu egiten da hizlari batetik bestera, baina hauteman dugun ohikoa dela alternantzia edo txandakatze hori diskurtsoaren erdigunean gertatzea. Gizartearen isla da neurri batean, eta beste neurri batean gizartearentzako eredu ere bada. Elebidunak eta eleanitzak diren komunitateetan eta gurean kasu honetan EAEn euskara eta gaztelania dira ofizialak, oso ohikoa da hizkuntzen alternantzia eta ez bakarrik eremu instituzionalean, eremu pertsonal eta informalean ere bai. Gertatzen dena da kasu honetan hizkuntzaren erabilera hori planifikatuta dagoela eta orduan ari gara beste zerbait aztertzen. Hori da atera dugun beste ondorioetako bat. Oraindik garaiz da ezer esateko, baina badirudi
beste gako batzuk ere aztertu beharko ditugula zentzu horretan. Orduan, gizartearen isla da, bai, gizarte elebidunetan hizkuntzen alternantzia ohikoa da, alternantzia hori espontaneoa izan daiteke ala ez, kasu honetan ez da alternantzia espontaneoa, beste testu inguru batzuetan bezala, baina logikoki nahita egindako zerbait da, eta elebitasun horri erantzuteari begira ekoitzitako zerbait da, beraz zentzu hortan gizartea islatzen du. Dena den eta beste aditu batzuek ere aipatu dutenez, gizartearentzako eredu ere bihurtzen da. Ze azken finean hor galdera litzateke noiz eta zertarako erabiltzen dugu euskara eta noiz eta zertarako erabiltzen dugu gaztelania, zer esateko, zer mezu emateko. Orduan zentzu horretan askotan nahita eta konturatuta edo konturatu gabe politikariak, kasu honetan parlamentariak gizartearentzako erreferente edo eredu ere bihurtzen dira. Eta euskara edo gaztelania edo biak eta bakoitza zerdarako erabiltzeak ere, ba, mezu bat transmititzen du modu inplizituan. Beraz, gizartearen isla da eta gizartearentzat erreferente da. Iker Gazte topaleku bikaina da euskaraz egiten duten edo egin dezaketen ikertzaileak elkartzeko. Hain zuzen, nik uste dut hor dagoela gakoa. Askotan gaur egun akademian dagoen inertziagatik eta horrela eskatzen dutelako jende asko dabil ikerketa ingelesez egiten, naiz eta euskaldunak izan, euskaraz egin dezakete eta gainera askok euskaraz egin nahi dute eta horrelako fororik gabe ba ez dute aukerarik, ze benetan beraien lanak balioa izan dezan ingelesez egin behar dute. Ari naiz hirugarren pertsonan, ze zorionez nik euskararen inguruko ikerketak egiten ditut eta euskararen inguruko ikerketak euskaraz egiten dira nagusiki eta orduan ni privilegiatua naiz zentzu horretan, baina uste dut horrelako topaguneak ezinbestekoak direla nahi dutenei eta aldutenei aukera emateko. Horretaz gain, ingelesez eta gaztelaniaz ikerketa egiteak dakarrena da euskaraz askotan terminologia dagoela behar beste garatuta eta orduan topaleku bikaina da erregistro akademikoetako terminologia erabiltzeko, garatzeko eta finkatzeko ere bai. Eta hori litzateke pixka bat nire ustez alderdirik formalena edo hizkuntzalaritzaren ikuspegitik ekarpenik handienetako bat, baina pandemiak erakutsi digun beste gauza bat da alderdi pertsonala ezin dela alde batera utzi. Ikasi dugu urrutiko bilerak eta eskolak egiten, ikasi dugu elkarrekin elkartu gabe gauzak antolatzen, oso pragmatikoa da, denbora aurrezten da, baina ikusi dugu ez dela gauza bera. Ez da gauza bera norbait pantailaren bestaldean ikustea edo norbaiten ondoan eseritzea eta norbait ezagutzea eta bere ikerlanagatik sentitzen duen grin eta pasio hori sentitzea. Beraz, uste dut ikergaztek egiten duen ekarpen ez akademiko handiena dela ikertzaile euskaldun gazteei elkartzeko eta elkar ezagutzeko aukera ematea. Alde batetik interesgarria da lanerako sinergiak sor daitezkelako eta lanerako lankidetza horiek beti dira interesgarriak, batez ere disiplina artekoa direnean, baina beste alde batetik alderdi pertsonalari ere ematen dio aukera hain zuzen, ba, gozatzeko. Eta gozatzeko espazio bat da, akademikoki interesgarria dena, jendea ezagutzeko aukera ematen duena, eta elkarrekiko interakzio horretan, zergatik ez, ba, adiskidetasun berriak sortzeko aukera ere ematen du. Izan ere, askotan ikertzailearen lana oso lan bakartia da, eta batzuek ikertaldeak dituzten arren, beste batzuk aritzen gara gure kontura lanean, eta beraz, nire ustez ikergazte gozatzeko aukera paregabea ere bada. Interes akademikoaz haratago.